Martin Txiki eta Gentilak. Martin Txikik bere boten barruan gari pilatxoa ekarri zuen Gentilei lapurturik. Baina inorketzekien herrian zein sasoitan erein behartzen garaua. Udaberrian, udan, udazkenean ala neguan. Zeinotezen urtarorik egokiena gari ereiteko. Hori jakin eirik, gure mutikoa mendire igotzen berriz ere, Gentilen bizilekurantz. Sasi batzuren atzean gorderik, bi Gentil entzun zituen hizketan, sutan hegazti bat erretzen zuten artean. Batak honela esan zuen. Garia lapurtu digute bai, baina ez dakite noiz erein behar den. Eta horrela, ezin dute gariaz ezer onik egin. Besteak erantzun zion. Balekite zerbait egingo luteke? Bai horixe? Ostoak irtetean, artoa erein behar da. Baina, ba, hori ere ez dakite. Eta ostoak erortzean berriz, garia ereiten da, gaineratu zuen beste Gentilak. Hori guzti hori entzunik, Martin Txiki saltoka bere herrira jaitsi zen menditik poz-pozik. Herrira heldu eta gero, bere lagunei kontatu zien Gentilei entzundakoa. Hau da, garia udazkenean erein behartzela. Orduan, herriko gizon batek honela esan zion. Bai, Gentilek beren mendietan badituzte zelai zabal asko garia ereiteko. Baina guk hemen, ibarrean, geure lurra zuhaitz handiz beteta daukagu eta ez dago leku honik inon garia ereiteko. Nola kenduko ditugu zuhaitzok ba? Eta horrela, oraingoan ere, Martintxok Gentilengana jo behar izan zuen, zuhaitzak ebakitzeko sekretuaren bila. Gentilen herriko basoan eskutaturik zegoela, Martin Txikiren ondotik bi Gentil pasatu ziren, eta batak hause esan zion besteari. Ai, beheko gizonek ez dakite zuhaitzak mosten, zerrak nola egin oraindik asmatu ez dutelako. Eta besteak erantzun zion. Baina laizzer ikasiko lukete zerrak egiten, gaztainaren ostoi begiratuko baliete. Martin Txikik Gentilak handik urrundu zirenean, gaztainaren osto batzuk eskuan hartu eta lasterka herrira abiatu zen, han den-dena kontatzeko. Herriko errementeriaren gana joanik, gaztainaren ostoak erakutsi eta beronek, haien antzera, zerra eder batzuk egin zituen burdinez. Eta gizonek, ibarreko zuhaitzak moztu zituzten zerrekin, pixkanaka laborantzarako lursail garbiak eginez. Udazkenean, zuhaitzen ostoak erortzen zirenean, lurraietan gari erein zuten. Eta hurrengo urtean, udan, gari uste ederra bildu zuten gizonek lehen biziko aldiz ibarrean. Arrezkero, ez ziren berriro gosez biziko Martintxoren lagunak. Eta hori guzti hori, Martin Txikiri esker gertatu omen zen. Gentilak behin eta berriro engainatzen jakintzuelako. Eta hau alabazan, sardadila kalabazan eta irten dadila Gasteizko plazan.